Badia ja pare bat urte Broken Legacy taldia sortu zala, baina ez da izan oin arte lehenengo diskua atara eta horren aurkezpena injaueia. Hain zuzen be, asteburu honetan injaue diskorren aurkezpena, lehenengo diskuan aurkezpena, zer moduz fan zan? Bai, hori da, zapatua ningeben hainbeste itxoien egon garen zedia ez, bi urte luze eta ero. Eta, gustora, publikoan erantzunakin, gaina etxian, oinatiko jaixetan hasieria emunez, hasi oso gustora, oso ondo dara. Osatuta 9 kantuz, horreitako 7 dia barrixak, inoiz kaleratu barikuak, eta beste 2 izan dian aurreko urtean oinati bizirikerako rekopilatoixoako eta aragebenak. Eta dia, hori, 9 kantu eta tematika desberdinak tardaien dago edanak. 9 kantu bai, baina danak sortu duzu zuek edo bersinuak injozue? Danak guria dira. Gero bai, kontzertutan joten du pare da bersinotxo beti, jentiak ezauketan da baina, eta motibaiteko eta, baina bestela behatzisa guria etana bai. Gainera, okeres banau, zu letratan ibilizara lanian ez da, hain zuzen letran sorkuntzak zuk injozu? Bai, hori da. Letran arluan nien kargaiten naiz. Eta, adibidez, zedian izena da, 19, eta 19 kantua da baita, eta kantu horrei da badau sortuta, nire lagun bateri hil zana, eta bere omenez, 19 urtekin hil zana, eta bere omenez idatzea, eta beste kantuak tematika ezberdinak jarraketan dago, bai asko gustatxeat problema sozialak trataikia, gero nire esperientzia pertsonalak baita asko, eta historia baita du kantu bat, historiari buruz idatzea. Broken Legacy azkenian 5-6 pertsona gara eta bakoitzak bere influentzia joten dago, metala oso arlo zabala da eta orduan bakoitzak metal alde batean joten dago. Egisa da badakudula erreferente komun batzuk, adibidez Oñati mailan beti entzun izan du Latzen, Black River moko taldiak, Euskal Herrixan Anestesia, Josi Louli, Zutagar, eta mundu mailan Lamb of God, Trivium da holako taldiak. Aurrerantzian une egongo da zuek entzuteko aukeria berriz? Bai, egongo gara 12an, Ezurre Fest, urretxun iten dana, eta 19an Moganbon, Donostin egongo da ikusteko aukeria guri biago zu, eta hori, baita esatia gure CD-a YouTubeen, Bandcampen eta Spotifyen dagoela entzungai, biagoen antzat, eta CD-ak urrengo astian edo eskura izango dira, esangu zeta garnetan da jarrikun saltzen. Zure bidea,
zeu izan eganekin Azken jaia, azken zen Kantaz beterik amotu hantan Zu zeu izan eganekin Asier, zuzara taldeko gitarrizetako bat, eta okeres bana taldean hasieratik egon zaiena baita bezta? Bai, hoi da, osea, Broukenen sorkuntzan edo hasiera baten hiru ginan, osea, Gorka, bateistia, Pepu Unai Urkia bajistia, eta ni hasieran hiruko proiektu bat sana, gero ikusi gehen, igual, indar gehiago hartzeko edo, biharrezkoa o bintzete, interesgarrixa beste hauts bat sartzeia, orduan Aitorrek egin ingen berba, eta indar hartzeko tanbe, igual bigarren gitarra bat sartzeia hor jolazteko, bi hautzekin eta ez dakiz, eta orduan gero berandutxo Aitorre eta Peio etorri zian, eta orduan ja bostok elkartu ginen, eta hori sortu zen ja Broken Legacy. Bueno, taldia 2016an sortu zen, baina aurten ata dauzue lehenengo disko hori 2 urte honeikian, zer ibilizai disko hori sortzen, edo ze proiektu eruan duzue aurrera? Bai, hasiera baten, hasi ginen, eozin talde mogan, ez? Hasieran, bersinuak joten, gure abestin batzu betaten, peio juntota, esken nidakote, behitu rifa dakot, ostras, baniako bestea, guazen, juntabezkoa eze pasaien da, eta hasieran, igual, bersino gehiago eta gure kantak azten, eta denpora pasau alaz, bersino kopura murrizten fan da, eta inuna, gure abestixak sortzen fan. Eta oina ikusi unian, ja besti pare batzuko lan gure ikuspuntu duan politiak eta dakula, pentsatu salto emutia eta lan hori aurkeztu ja disko moban. Bueno, hau izan da lehenengo diskua, baina ez dakit taldia haundiketan jarraiketako asmoako zuen, edo aurrera begira beste disko bat atateko asmoa, igual ondiok goiz da, proiektuari buruz berbaiteko? Bai, zoen guruna, lehenengo disko neri ondiokan fizikamente ez da eskuragarri, baina, aiauko da, eta diska hau aurkeztu, eta pultsoa mimau, eta ez, baina nik ustot, alde hortatik nahiko goguakin gatoz, eta mendik aurrera, nik usto, zartean behoin behar, nahiz da, bost o kasuntan josukin 6 garan, Broken Legacy atzetik badaku beste laguntzaile batzuk ez, Poioma eta Astu, eta injar hartzen gabitz, eta nik usto, mendik aurrea lan gehiago etorriko dela. Esan gure zu kolaborazioak ikendu zueia gaur egun? Bai, hoi da, diskorako kolaborazio batekin kontaien du Niko, Leitu Eskrimeko taldeko gitarrista eta baitia kantantia, laguna da, eta tokautxako Leitu Eskrimekin kontzertun bat jo izana, eta kolaborazio hau eskaini gotzan, eta bai eskua munozkon, eta gu Leitu Eskrimeko kantantia ginen Nikokin kolaboratzeko oso guztua eta oso pozik. Gure zuzenetan gu behintzat ondo ikusten gara, eta guztua, gaiz gu ondo pasaitia gatoz, eta holan gabi. Gu disfrutaia eta ondo pasaitia urteten gara, eta aldun dana emun, eta orduan horbe, igual formulia behor dago, ez? Eta alde hortatik, gu behintzat oso eskertuta gentian arreriakin, eta poliki hori disko hau aurkezte erabat kaleraketan dan, eta aurkezpen hon bat inizatia. Azken jaia, azken izen, kantaz beterik amotu hantan, zu zeu izan eganekin